denbora irabaztea ez da batasuna legeztatzeko. Batasunak lege barrean egon behar du bai edo bai. Denbora ez da hori irabazteko. Jakina da Zapaterok bere egonkortasuna tarteko gure konpromisoa nahi du. Beste bakarren baten eskutik lortu izan balu gehiengoa Eusko Alderdi Jeltzalea alde batea utzita, agian gai hauek ez zeuden mai gainean. Jakina emendakin hauek ez ginuzken ateako, ez genitun ateako, baina guk gai politikoa mai gaine jarri diogu. Orduan berak egonkortasun bezala konzeptu hori saltzen du, eta guk esaten diogu, hau joan etorriko kontua da. Eta herri honetan egonkortasuna egon bazegon, baina hautsi ere hautsi zen, eta bea protagonista izan zen, nagusinetako bat. Eta atzea berriz, berrikusteko baldima dago, eta pakegintzan, eta etaren sueten iraunkor egiaztagarria posible baldima da, verifikazio edo egiaztatze prozesuan beha ere sartzea litzateke txarra, Espainiako gobernua alegia. Da nik uste, Ezkerra Abertzalea batasuna bere garaian suposatzezun indar politiko gura atzea berriz lege barruan egotea, nik uste hori ezinbesteko kontua dela. Hemen balio ez duna da, eta hitzetik hortzera batzu da bizkie konzeptuak kuarenterarena eta historia horiek. Horiek demokrazi batean onartezinak dira. Orduan, nik uste horre ere bidea pixkat argitu eta garbitu inberdala.